gastuak murriztu behar direla, edota bikoiztasunen aitzakiarekin gero eta murrizketa gehiago ari gara herritargoa pairatzen. Jendarteari edota sektore publikoko langileei leporatu nahi zaizkie eurek sortu ez dituzten krisi honen ondorio larri guztiak. Egunero ari gara ikusten sektore publikoaren kontrako erasoak. Eta eraso hauek bai Madriletik, bai Bruselasetik, Europatik eta bai Gasteizetik datoz zoritzarrez. Eta Bilboko udala sektore publikoarekin amaitu nahi duen olatu neoliberal honetan ere igo da azken denbora hauetan. Iaz jolastu parkean programa eta Otxarkoagako euskera klaseak kendu zituen azkunak. Eta aurten jadanik aterpetzearen privatizazioaz gain ambulantzien zerbitzuaren 150 murrizteko asmoa agertu du berriki. Neurri horiek guztiak sistema publikoa txikitzea dute helburu gure ustez. Rajoyk zein Patxi Lópezek martxan jarritako neurriak bezala. Gure herria eta herritarron etorkizuna kinkalarrian eta bertako instituzioak almenik gabe uzten dituzten erabaki hauek deusestatzen ditugu Bildu udaltaldetik. Hori dela eta, datorren osteguneko udalbatzarrean aipatutako murrizketak salatzen dituen bi mozio aurkeztuko ditugu. Bat, jolastu parkean eta bigarrena ambulantzien zerbitzuen ingurukoa. Jolastu parkean, 2010 urteko udar arte, martxan egon zen uda garaian hirian giratzen zen umeentzako programa eskuragarri, arrakastatxu eta udalak zioen moduan ludiko esitzailea. Arrakasta horren probarik nabarmenena 2009 urtean izandako 24.800 erabiltzaileak izan ziren. Iazko udan ordea, udalak programa hori bertan bera ustea erabaki zuen, zerbitzu horren erabiltzaileak ziren pertsona guztien kaltetan. Udalak egia da beste programa batzuk dituela udako aisialdiari begira, baina izan beharra dago programa horiek ez dituztela jolastu parkean dituzten baldintza berdinak. Eta guk uste dugula umeen aisialdia sustatzea ezin dela egon egoera ekonomikoaren aitzakiaren menpe. Gainetik pasa eta euskarazko aisialdi baten benetako aldeko apustua egin beharra dugu guztiok. Esaten nuen moduan, jolastu parkean programak baditu berezitasun batzuk, eta hiru nabarmentzearen, aipatu behar du galde batetik, ordutegi malgutasuna, doakotasuna, eta 100%-ean kalean garatzen den programa bat badela. Eta honi gehitu behar diogu gainera programa honek guztira soilik 40.000 € kostatzen dituela. Udalak programa hau berrezartzearen aldeko esfortzua egin behar duela uste dugu. Kontutan izan behar dugu gainera, egun dugun egoera ekonomikoaren ondorioz, hirian udan geratuko diren pertsonen kopurua handituko dela aurreikusi dezakegula. Eta horregaitik orain inoiz baino beharrezkoagoa da jolastu parkean programa bera existitzea. Beraz, borondate politikoa izan da uste dugu aukera dagoela programa hau berrezartzeko, eta horregaitik mozioa aurkeztuko dugu osteguneko udalbatzan hori horrela izan dadin.